Kaixo, egun hon eta asteon hon. Bueno, Telefonoa itzali. Ja, aurkatzen dizuegu nahiz eta kiroletako arduradunak ere izan atzoko derbiaren inguruan ez daukagula ezer esateko. Eta ari gutxiago bizkaiko arduradunak. Eta hortik aurrera, ba, gazteria, elduko diogu zuzenean eta datorren urte, bueno, datorren ez, urte ontako udalekuei buruz e, urteroko aurkezpena egitera etorri gera eta lehenik eta behin eskarrak eman nahi dizkiet igoneri eta loreari e, arabako eta bizkaiako foru diputatuei e, ze izan ere jakina da duela urte batzutik ona hiru e, aldundiek elkarrekin eskaintzen ditugula eta aurkezten ditugula eudalekuetan e, dauzkagun plazak. Izan ere, e, iru e, herrialdek dauzkagu eskaintza zabala, e, alberge deferenteak dauzkagu, eta bakoitzak bereari helduko dio, baina orokorrean, e, importantea da azpimarratzea, ia-ia e, mila plaza eskainiko direla iru herrialdeak kontutan hartuta, joan den urtean baino lareunda iruroita mairu plaza gehiago, Arabak ditu e, plaza gehienak, e, gora, Bizkaiak eta eta Gipuzkoak e, gora. E, gero bakoitzak eta, eta mm, pasadizu egun informazioan xeretasun guztiak daude, e, epeak, e, plazak, zeintzu tramo, zeintzu data eta guzti hori hor dago, baina gian, e, bueno, ba, datu esanguratsuenak e, modalidade lingüistikoei dagokionean euskerazko e, modalidadeak e, lau mila eta boste uniroi plaza izango lirateke eta e, elebidunak lareun da, hogei. E, oso, oso eskaintza zabala dago, batetik ingurumenari lotutak eta e, bueno, alako eskola, baserriak antolatzen dira, baita ere kirolarekin lotuta piraguismoa, edo senderismoa, edo belarekin lotuta, e, ariketa asko zere ludikoak, ludikoagoak ere badaude, jokoak, eskursioak, tailerrak, e, tanda desberdinak daude, e, eta e, adinak zazpi urte, eta zazpieta eta amairu e, arteko adinentzat e, eskaintzen dan e, eskaintza da eta uztailaren batetik abuztuaren zazpira. Mm? Kuota eunda hogeita bat eurokoa da, e, bonifikazioak badaude erregia jasotzen ari den familientzat, eta e, integrazio esfortzu bat ere egiten da, eta horregatik e, gordetzen dira plaza guztien euneko bosta, E, behar bereziak dauzkaten, ezkuntzaren aldetik behar bereziak dauzkaten e, aurrentzat. Gipuzkoan konkretuki, mila, esan bezala, mila eta berroi plaza eskaintzen dira, martxoaren hogeitik aurrera egindaitezke inskripzioak, e, aldortatik esan e, ald e, aldundi bakoitzak e, e, fetxa desberdinak dauzkala inskripzioak egin alizateko, gurean e, martxoaren hogeian hasiko litzateke, instalazioak hori jo zarautz ondarribia eta segurako albergeak dira, eta plazoa esan bezala hogeian hasi eta martxoaren hogeita mar bitartean egin izango dira. Zozketa bat egiten da jakina denez, gurean apirilaren seian izango da, eta e, eukibarreko informazio guztia gipuzkoan udalekuak e, webgunean aurkitu daiteke. E, gero badago beste berezitasun bat, e, gure kasuan Pirineo Atlantikoekin elkarlanean e, badaude plaza batzuk e, aldagarriak direnak beraiekin eta hor e, alako interkambio bat egingo da e, ama bosta e, gipuzkoar, e, gipuzkoakoak diren ama bosta eta frantsesak diren beste ama bosta ar, ar, e, artean. E, horretarako turno bakar bat egongo da, marrekunetakoa eta e, eh, azkenik esan, esan, beharra dago beti ere lehentasuna aukiko dutela aurreko urteetan plaza lortu ez duten aurrek. E? Eh. egiterako orduan aurrek e, okerrez baldin banabil irunaka egin dezakete, alegia e, eh, ba, bueno, pixkat arren baita ere jendeak ba, bere, bere eskolako kideekin edo bere lagunekin egin alitzateko, ez daitezen bakarrik joan, Eh, Horrek ere laguntzen baitu askotan aurra konbentzitzera eh udako plan galanta horria usteko y bueno muy brevemente eh explicar que efectivamente estamos para m, anunciar el el un nuevo programa de de udalecus de de verano eh de colonias de de verano en la edición 2017 que las tres diputaciones hemos entendido que Uniendo todos nuestros recursos podemos hacer una oferta integral muchísimo más atractiva, eh, que por tanto esta presentación responde a esa, a esa vocación de poder explicar el conjunto de la oferta, que estamos ante cerca de 5.000 plazas en total, si tenemos en cuenta los, los tres territorios, que son 473 más que en el año 2016, que son para jóvenes eh, cuya edad está comprendida entre los 7 y los 13 años. Y las, eh, esas colonias o esas Sudalecus se celebran entre el 1 de julio y el 7 de agosto. Quien más plazas ofrece es Árabe, eh, con 2370, luego está Vizcaya, con 1572 y Guipuzcoa, que tiene algo más de, de 1000 plazas. Eh, obviamente, los objetivos pues, parecen obvios, no parece que sea necesario explicar en qué consisten unos Sudalecus y lo que, lo que supone para los niños y para las niñas. Disfrute, favorecer la autonomía y la convivencia potenciar el ocio educativo, favorecer el acercamiento al medio natural, fomentar el uso del euskera. De hecho, la mayor parte de las plazas salen en este idioma y hay un porcentaje menor que, es, que son plazas bilingües. Dar a conocer las costumbres y recursos culturales de cada zona donde están ubicados esos equipamientos, esos albergues y, por supuesto, pues, educar en valores el compañerismo, la solidaridad y los valores que en esas edades pues, son importantes en el proceso educativo. Eh, las actividades están ligadas al deporte, a la educación medioambiental, a, a, obviamente a actividades lúdicas. Se, se trata de, de, de disfrutar del verano con todo lo que se supone. Eh, hay, una, hay una reserva del 5% de las plazas para niños y niñas, para jóvenes que tienen eh, necesidades educativas eh, especiales. Hay una cuota única de 121 euros, pero que obviamente se puede se puede ver bonificada por razones de ingresos familiares. Y en el caso concreto de Guipúzcoa, estamos hablando, como decía antes, de 1.050 plazas eh, en las instalaciones de Orio, de Saraut de Ondarribia y de Segura. ¿eh? Y el plazo para poder inscribirse empieza el 20 y termina el 30 de marzo. ¿m? Luego se hace un sorteo, como sabéis, con todas las peticiones que, han, que se han inscrito. Eh, ese sorteo se celebra el 6 de abril. Y la inscripción se puede hacer en guipuzcoangaste.eus barra udalecuac. Eh... Decir que los niños y niñas se pueden apuntar hasta en grupos de tres para, si quieren, asegurar conocer a alguno de los, sus compañeros o compañeras en esos Sudalecus. Y decir también que en el caso de Guipúzcoa se, se, re, se reservan eh, 15 plazas eh, que, para 15 niños de Guipúzcoa que hacen un intercambio con 15 niños de, de, del departamento de Pirineos Atlánticos en un único turno de 10 días. ¿Mm? E, nire aldetik e, ba, hemen utziko nuke eta hemen aurrera ba, e, loreari pasako diotitza eta bizkaiak aurkeztuko du pixkat bere, bere eskaintza. Eskerrik Bueno, gure aldetik korretan, eta ez nazartuko, bakar, bakarrik ezan bizkaian bi arrasten dela EPEA, bi arrirekitzen da eta martxoaren hogeita laur arte izango e, izango dabe familiak euren umeek e, matrikulatzeko edo izena emoteko EPEA zabalik hori, bueno, epeak hiru lurraldetan desberdinak diren ez, momentzat hori argi gera daiten, ez? Eta gero, gure aldean, e, gure aldetik aurten nengo duguna da, esperientzia piloto berri bi irekiko ditugu. Bata, lauaxetan irekiko dugu eta bestea sugaztietan. Eta hor egin nahi duguna da, arreta berezia jarri, bai Euskararen erabilera informalari, baita Euskal kulturaren tradizioari, zein bertoko kirolei, batez ere herri kirolei. Nahi duguna da, bueno, e, udalekutan eta eskaintza oso irekia da, oso modernoa da, oso berritzailea da, baina bai ikusten duguna da, ba, bueno, ba, gure aldetik geure-geureak izan daiteke zein e, adierazgarrienak edo behar da bela horrelako bultzada txiki bat, ez? Eta udalekuak e, toki aparta direla ba, horixe bultzatzeko, hain zuzen ere. Zate baterako Euskararen kasuan, ba, askotan esaten dugu, Euskal dundu dirala belaunaldi berriak batez ere eskolaren eraginez. Eta zer da nahi duguna, ba, bueno, ba, erabilera informalean eta e, trebatzea aurrorreik. Ez? Orduan, udalekutan badagoz neurri baten gatibu edo aurrak eta gaztetxoak eta nahiko denke ba, bueno, ba, jokoen eta jolazaren bidez erabilera informalerako ere trebatu daitezen bapur bat ekintzaketa gidatuz. Ekintza horrek zelangoak izango dira edo zen bapur bat ideia bat eginda gizuen altxorraren bila edo mi luze programan egiten diran estilokoak, e, atzotitzak erabiliz, bertzoak erabiliz, bapur bat hauskotasun hori ba, euren inguruan e, zarri askotan hain noiko ez da bezan ba, bueno, ba, estrategiak eta euregan atu dagiezan. Beste aldetik, e, nahiko gaunke baita ere Euskal kulturaren tradizioa eurenganatzea zergaitik, ba, egunerokotasunetik at eta familia askoren errealitatetik at dagoen zerbait badalako ez, Orduan ba, bueno, berezia jarriko dut ba, dantzari, mi, e, mitologiari, jolas tradizionalei, eh? gaur egun danak e, aritzen dira, gumeta eta nagusi danok aritzen gara, teknologia berrien inguruan eta murgilduta, eta danok eure makinatxoekaz, makinat, eta tresneria aurreratu aurreratu agaz, ez? Baina, bueno, ba, ezagutu ala baita ere, e, garaibaten, zelan, e, gozatzen eben aizialdia, zelan disfrutatzen ben, eta bueno, ba, haiton amonein eta jolasak pizkate rekuperatu, ez dut esan nahi horrek ordezkatuko ditu nik beste guztiak, ez da gutxiagorik ere, baina bueno, bien arteko, ba, nola baiteko ustardura bat bai lortu nahi, nahi dogula, ez? Eta irugarrene ez, errikirolen gaia bat ez ere izango litzateke. Zergaitik, azken baten geure kirolak, e, geuk bultzatzen ez baditugu beste inork ez ditulako egingo, eta gainera, hor ditugu erreferente onak geure kiroleta nazio arte mailan ere, ez? Eta azken baten herri kirolak badakarre eurekin batera, ba bueno, ba izateko modu bat, e, ofizio batzutatik eratorritakoak dira gehienak eta guzti hori ba bada holako aurrentzat eta gaztetxoentzat, bueno, informazio iturri eta nondik atozen eta zelan ze bilakaera izan dugun, ba bueno, modu ludiko baten e, lantzeko ez dut esango, baina gozatzeko señor presidente el euskera decía que seguirá siendo el eje central como, como hasta ahora pero este año en dos experiencias piloto que vamos a realizar tanto en la bacheta como en la arboleda en su gastieta lo que queremos es fomentar un poco las habilidades que los niños y niñas puedan tener para el uso más informal de la lengua. Todo eso lo haremos con actividades diversas como búsqueda de del tesoro, Euskal Trivial, actividades con formatos parecidos a lo que es o puede ser el programa de TV Mi Lucer, refranes, canciones, etc. Son actividades que tomando como eje el euskera van a propiciar también que tengan un desarrollo en aquellos aspectos que, pues bueno, porque muchos, muchos y muchas de las nuevas generaciones han adquirido el, el euskera. En, la, en el formato educativo, bueno, puedan llegar también de una manera fácil a, a lo más informal y tener nuevas estrategias para un mejor uso de la, de la lengua del euskera. Eh, Desarrollaremos también actividades para que conozcan las, las, los aspectos más significativos, más relevantes de lo que son la quirola y la cultura tradicional, la euskal cultura, pero desde el punto de vista más tradicional, con dinámicas y juegos adaptados a la, a la edad de los diferentes participantes. Sabéis que son 7-8 años por un lado, 9-11 por otro y 12-13 por otro. Entendemos que es importante trabajar el, el tema de, de, de deporte rural, es un, un elemento que refleja nuestra identidad. Somos buenos en ello y queremos seguir siéndolo. Así que la transmisión es algo que no podemos dejar, dejar de lado. Otro de los ejes, decía, que sería el de la cultura vasca, abordando temas tales como mitología, danzas, juegos tradicionales y otra gran variedad de, de actividades que esperamos que, que, bueno, que, que les pueda gustar y que bueno, pues analizaremos cómo va en estas dos experiencias piloto y veremos si de cara al año que viene. podemos generalizar algunas cosas, introducir algunos aspectos en otros sudalecus y demás. En nuestro caso eh, se ofrecen siete instalaciones, seis son instalaciones en Vizcaya y una es en Navarra. Eh, orkesten ditugun instalazioak dira Urduña, Gorliz, Sugastieta, Sugastieta trapa gandago, Amorebieta amore Lurraska, etxan ondagona, jangizen, Lapurrik eta Diman, eta Legaza Nafarroan. Eta, eh, bueno, e, denizek esan dituen plaza guzti gure kasuan euneko larogeita malaua izango dira e, Euskaraz eskainiko direnak, eta gainontzekoak elebidun izango dira. Eta nik uste hori xedala esateko neukana gainontzeko informazioa orokorra denizeko sondon labur bildu dau, eta gainera prentza horretan eta dosiertzan badaukazue, beraz, ez naz gehiago luzatuko. Ezkerrik asko. Eskerrik asko zure Lorea, Igone, Arabako Foro Diputatua. Eskerrik asko, Lorea, egun hon Gure ustez, udalekuek lan sozial garrantzitsu bat egiten dute, eta horregatik gure apustua garbia da. Hain zuzen, hiru aldondiak lanean ari gara, eskaintza zendoa eta zabala emateko gure gazteei. Eskaintza honei esker, ba, udal, udaka uda garaian, etxetik kanpo egun zora batzuk pasatzeko aukera e, eman nahi diegu. Ondo esan du ja dagoeneko denisek, araban 2.000 amar postu aterako ditugu, iaz baino berreun da larogei plaza berri eskeniko ditugu, eta gure aterpetxeak iru dira, suatza, barria eta espejo balderejo. Bakoitzaren zehazta batzuek, emango dizkizuet orain, barriako aterpea urkila mendilerroaren ondo-onduan dago, gazteiztik hogeta bost kilometrora, Barriako aterpetxea berezia da zere bere garaian monasterio sistertarra izan zen eta gazte aterpetxe modura zahar berritu zen. Ara urbiltzen bazeate ikusiko dezue nola fatxada ba, eta barruko e, portikoa eta klaustroa mantentzen den eta egia esan e, monasterioaren estetika gorde da osorik. Baditu kirol zelaia, kigere berdegune zoragarriak eta baratze ekologikoa non oliategia eta eguzki zukaldea dagoen. Espejo balderok balderejoko aterpetxea gazteiztik hogeta amabos kilometrotara dago. Espejo herrian dagoen eraiki moderno eta berria da. Eta aterpetxe hau omezillo Ibaiako parke igerilekoaren ondo-onduan dago. Eta azpimarratzekoa da kanpoan dituen espazioak eta inguruak. Saskibaloi, minibasket, futbol zelaiekin batera, pinponeko maiak, biziklete mailegua eta pilotaleku estalkia ere badago. Irugarrena daukagu zoatzako uartea. Ullibarri ganboako urtegian dagoen bosteun mila metro karratuko uarte bat da. Gazteiztik amabos kilometrotara dagoena eta destino hau ezin hobea da ingurune natural batez gozatu nahi dutenentzat. Amar kanpamentutan banatzen da, Amabina plazako egurrezko bost etxolekin. Gainera, aukera ezin hobea da uretan murgilduta egon nahi duten gazteentzat. Bertan arran arranketa, arraunketa, piragua, pedaloi, windsurf eta optimist egin ohi dira eta pilotaleku estalia, rokodromoa eta pista amerikarra ere aipatzekoak dira. Gure kasuan, arabako kasuan, izen emateko e, EPEA apirilaren irutik apirilaren emeret, amabirarte izango da, eta apirilaren emetzi, emeretzian izango da onartzeko ordena e, egiten den e, sosketa. Eta ez du ginelako zalantzarik aurten ere plaza guztiak beteko ditugula, ez da? <laughs> Descargas. Que con... Galderac. En se puede por favor. Bueno, pues Álava ofrece, ofrece este año 2.370 plazas, 280 plazas más de, de las ofrecidas el año pasado. Y eh, nuestros eh, Udalecus se celebran en la isla de Suaza, en el monasterio cisterciense de Barría. Y en el Parque Natural de Valderejo, concretamente en Espejo. Gran parte de las actividades están relacionadas, en el caso de la isla de Suaza, con eh, actividades acuáticas, ya que es una isla rodeada por el pantano de Ullíbarre Gamboa. Y tanto en Espejo Valderejo como en Barría, eh, sobre todo, se ofrecen actividades relacionadas con el medio ambiente y con eh, bueno, pues programaciones que, de alguna manera, inciden en el aspecto ecológico de la zona.

Pero es verdad que los alumnos, se pueden, o sea, los, alumnos, los los jóvenes se pueden presentar a, a plazas que no sean de su propio territorio. Sí. De hecho, la, la, el, el, el folleto que se ha elaborado incluye el conjunto de la oferta para que cualquiera, al margen de su procedencia. Nosotros abrimos mañana y es hasta el 24 de marzo. El 24 de abril se hace el sorteo. Una vez que se realiza el sorteo, se van adjudicando por el orden en el que quedan las plazas a las que se han ido apuntado, apuntando. Hay cuotas, por decirlo de alguna manera, para otros territorios en cada uno de los territorios. Eso es, o sea, hay una especie de prioridad para en, en los equipamientos es. de cada territorio para los chavales y chavalas de su propio territorio. Y luego hay unas cuotas que permiten. Ya, la verdad es que han hecho una presentación súper turística y yo simplemente he citado. Eh, yo es que además, en fin, los Udalecus que más recuerdo son los de Barría, con lo cual, eh, si tengo que hacer publicidad, eh, no, bueno, yo creo que en la nota estarán. La verdad es que los datos técnicos, eh, digamos, de los diferentes albergues forales no, no los tengo, pero es obvio que que en nuestro caso, si tenemos algo que ofrecer, es eh, básicamente, los al, no solamente, pero creo que el especial atractivo de los albergues que están en la costa, ¿no? de Sarauz, de Orio, de Ondarribi, que vienen ligados a, a actividades, eh, entiendo que Vizcaya también tiene eh, albergues eh, digamos, en la costa, pero esas son las que tienen actividades también vinculadas a, pues, al mar, ¿eh? y por tanto, pues esa... Esa vinculación del verano con el mar y esa experiencia vacacional o de Eudalecu que, que aporta. ¿no? Bueno, Vale